Horri gara jai batzordeko kide eta Irurtako udala eta beste hainbat elkarte izortakoek aurtengo jaizek aurkezteko, elkartu gara hemen plazan, ze jai batzordien lekue plazie da, eta aziri emango txion. Esateko da beti ikue gogorarazteko, ze batzuk igual ahaztu ikendie edo ez da gure gogorarazi. Jai batzordi sortu zala herrikik eta herrizentzat, eta herriko jai ofizialak berez jai batzordik antolatzen dauzela, Irurretako udalak emondako diruntziegaz, eta gero herriko hainbat elkartek be parte hartzen dabila euren ekitaldizek antolatzen. Eta azteko, ezan oso gatza dala egitaraue danon gustuko eikie, ze azkenen bakoitzak bere guztu edekoz, gu saiatzen gara danon gustora iken, bai da gizebe guk gure ekintza guztisek plazan egin dugu zela, azkenen izan duten moduen gure lekue plazidalako eta gure jaizek aurratatzeko plazan jartzen dugulako txosnie, baina azkeneko urtietan be erundoguz guk ekitaldi pare bat, bezperie kaskun ikendu, eta azkeneko urtietan ekitaldi potente bat dala mozorrogune kaskun ikendu. Bestean akamen. Da beste elkarte guztiek iken da bez, kaskuen ondo ditzatela, azkenien danon gustora iken dugulako. Jaizek danon gustoko izango die, edo ez? Seguramente ez. Baina ez da gure esku guzaiatzen gara iken dekogun diru laguntziegaz, eta dekuntzen diru turrisekin eta atatzen dugun diruekin, balik eta borobilenak iken. Orduen, aurkeztuko dugu gutxi gara bera, ingo dugu pizkat komentau gainetik, ze berezitasun edo ze nobedade dauen, eta hori ingo dau Maitanek. Bueno, urtero lez jaizek iraiaren 28an hasten die, bespera egunien, eta orduen aurten jaiak luzetuko die urriaren 6 arte. Baina gitarau honen barruen iraian 15 hasiko gara eta urriaren 12an amaituko dugu. Iraiak 15 izen zen eta atzo hasi zen urtero egiten den argazki ralia, gaia Irurtako jaiak izanik, eta iraiak 20an, 21an, 22an ja beste ekintza batzuk egongo diela. Euren artien, ahari jurreta, emakume sortzaien azoka, urtero lez egiten den mendimartxa, saldaik antolatute, gero iraiak 27an handere bide Irurtako emakumen elkarteak bere 15. urte hurrena ospatuko dau, egun horretan bebai 27an Pirritx eta Porrotz eta Marimototx eukingo doguz plazan, jubilatuen baskaria bebai, egun horretan egingo da. Nobedade bat izan leike, ze aurten jaiak baino lehen hau indabe. Oin arte beti indabe jaizen baduan, eta aurten barikura pasau dabe. Hori da, egun horretan beha alarma morea egongo da askondon. Eta gero, hori esan moduen, jaizek iraiak 28an hasiko die, beti iten dugun moduen jaien hasiera Montoien egin da, eguerdiko 12etan, eta musika egongo da, eguerdian gazte baskaria, paia solidorioa egongo da kaskuen bebai, una esperanza para Celia babesteko, arratzaldien ohiturasko donielatza, gero askondon eta plazan musika, eta gero jaiak jarraituko dabe. 29an, betiko lehen San Miguel egune ospatzeko, goizien dantzariak, arratzaldien dantzariak. Berdina, nobedadeak esango dugu. Bai. Nobedade moduen, urriaren 5an ingo dela mozorregune, gaia Oktoberfest izango da, eta paia txapelketa egongo da. Urtero egiten den Baskari herrikoia aldatzeko. Aurten hori, paia txapelketa izango da, eta laster zabalduko da kartel bat. Txapelketa horri buruzko informazio emoteko, zelan apuntau, ze baldintza bete bidien, ez da, hori dana. Eta jaiak amaituko die urriaren 6an,
Urriaren lauan Raimundo. kontzertuak egongo die. Raimundo el canastero torriko da. Zinez, DJ-ak, diot, Bai. aurten DJ asko deko guz, idazan gabero DJ bat egongo da, plazan musika jartzen, gazteek holan guri izen dabe, gaztie die gure ondoren guek, eurek etor egongo die nik jubilau ikenaz, aurten bai, nobedade gisa bari bertsolariek barikuen, merkata, azoki egongo da frontoien, udalak antolatute, Bai, Erosalizio egunez, eta berez antzeko betiko formatuen jarraitzen du. Aurten bi aste buruzetera ez da egongo umien parkiez ez dugu euki lekurik eta pirtzea porrotzeta dauz, baina ume parki ekartzen izan dugune jolasakin da puzgarrizekin, aurten ez du eukin lekuriz, hirugarren asteburu bat ezke ja ez dauz mendimartza dau, azoka dau, zan eta bueno, diruz justo gabiz, irret jaizeko zondo juntzien, baina dana igonda, eta aurten ba ezpada bezkara guri zen arriz gau, zestakigu egura aldizek lagunduko eskun, espero dugu baietz. Eta, hoxe, etorri plazara, parte hartu jaizetan, gozatu, disfrutatu, eta ondo pasau. Eta por cierto, importante, jaizen kartela, ez dugula esan, hau da. Aurtengo jaizek irakartzen dauen kartela. Eta kartelan egile da Katalin Txurruka Durangarra hor dagoela. Así que gero gure baduzu galdetu nundik datorren ideia do zer da, zetan inspiratu da, hor deko zue bera. Udalaren izenean eskerrak emotea. Batez be jai batzordeak egin dauen lanari eta jaietan parte hartzen da izen elkarte guztisei, bai prestakuntzan eta gero lanean egongo diren elkarte guztisei. Aurten, aipatu da bien moduen, Anderebidek 15 urteurrena ospatzen dau eta horren arire ekintzak antolatuko dauz, baina beste urteurren bi badagoz. Bata, etxego gaztelekuarena, 5. urtea betetzen dela aurten, eta argazki erakusketa bat antolatuko dutena askondon, etxegon bertan ikusteko euren ibilbidea, 5 urtetako ibilbidea. Eta hemen daukaguz larrin anaibiak, txirrindulari elkarteak 40 urte betetzen dauzelako horten. Eta 40 urte horren arira, hainbat ekintza antolatu da bez, eta horren barri emonda aurretiaz prentzan. Baina, eskerrak emotea elkartei euren bizitza oparoa gaitik eta jaietara ekarte gaitik guzti hori. Eta gero amaieran inako geratu behar dugula, gogoratu baita ere sexu erasoen kontuarekin protokolo bat prestatzen ari garela udala eta eragile desberdinen artean, eta egon dira saio desberdinak guzti hori lantzeko, eta naiz eta danon nahia dan ez daiten olakori gertatu eta protokolorik aktibau beharrik ez daiten egon, bada espada prestatuta egoteko horren inguruan lanketa bat egiten ari garela. Eta herritar danei gozatzeko, baina gozatzeko modu sanoan eta errespetuz gozatzeko, eta danontzako askoz be jai politagoak eta ederragoak izango direla, ezta? Eta aurtengo San Migela gogoratzeko modukoak izan daitezela, ze egitarauak nik bai uste dut jente askoren gogoak asetzen dituela. Handik eta hemendik nik uste dut baietz. Ze eginda alegina horretan eginda, eta orduan esker ona barriro eta danok ondo pasoi daigula, eta ezer aipagarririk ez daitela egon jaietan. Hori da nahiko gendukena danok.